Udako kirol txapelketarik garrantzitsuena hasiko da ekainaren 21 Barikuan. Pasilekuko futboleko, saskibaloiko eta eskupilotako txapelketak hasiko dira abuztuaren 2 arte. Kirol ekitaldia da hau eta Gernika-Lumoko kuadrilla guztiak hartzen ditu. Aurton 1200 lagun espero dira kirol ekitaldi honetan parte hartzeko. 71 talde egongo dira, Gernika Erabil futbol salak antolatutako txapelketan joan den urtean, baino 12 talde gehiago daudela jakinarazi dute eta kategoriei dagokionez 12 talde Benjamin egongo dira, 10 alebin, 11 infantil, 7 kadete eta 31 senior. 22 minutuko bi zati izango dituzte partiduek, futbolean, saskibaloian, 10 minututako 4 zati jokatuko dute eta arkupe pilota taldeak antolatu duen eskupilotako txapelketan guztira 14 bikotek parte hartuko dute, partiduak 22 tantotara jokatuko dira eta ordezko pilotari bat izan ahalko dute.